Kaixo danoi, moduz Joko Onaren bigarren atala entzuten eta ikusten ari zarete. Spotifyn bebagaz, EITB podcastetan, Gaztaren weban be topatuko duzu, YouTubeen ere bai, Gaztaren YouTubeko kanalean estrenatzen ari garen podcast berria da hau, eta hemen ere onduan, Ola Salvador, eta Lorene Ekane Villalabeitia. Kaixo, neskak. Kaixo. Zelan zoze? Gaur sekulako meloia irekitzera goaz. Gaur, edabideak Joko Onan. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lorene Ekane Villalabeitia. Meloi, handixa. Baiz, hemen dauz bi aldiak. Zuek musikariak eta aparte, ni edabide bezala. A ber, ejat asko gustatzen ordezkari bezala, edabideen ordezkari bezala hartzean ere burua. Baina, holaxe tokatu da. Baiz, ez dakit, harreman garrantzitsua da, ez? Musikarien eta edabideen arteko harreman hori. Zuek zelan bizi izan duzue, ze harreman daukatzue edabidiekin, nolan orokorrian? Mingotza eta gozoa, agri dulce. Lanetik? Bai, lanatikoa dago, Ez da errexea izango, ez? Batzutan toksikoa, bestetan hori da. arraxa, ez? Zuko latz, lan orokorrian? Antzekoa baita ere. Eta gainea oso nekez zaite elkarrizketa asko ematen aritzeko bolada hori eta orduan batzutan bai kostatzen zaidala. Gainera, zuei gertatuko jatzue, ez? Disko bat kaleratu baino lehen, edo kaleratutakoan promozioa. Eta promozio luzia izaten da, ez? Egun baten igual zaze, ez dakizen bat edabidekin, ez dakituen norekin zazen, zelako egunak di horreik? Niretzako gogorrak. Txarrak, bai. Bai, leheno hemengo pasiotatik emiltzala esan dizuete, egon nintzala hemen eta hainbat elkarrizketa izan ditula jarraian, leku batetik bestera, gora, bera, jetxi, hemen challenge, hemen ez dakiz zer. Hemen challenge, hori gaztea ba, gaztea eta bere challengeak, bai. Eta hori niretzat nekeza izaten da, bai. Niretzako bai, ezin dut imaginau, Olatz bera bakarrik da. Hori da, hori zemenotzu gongo nazu pentsat. Gu lau gara, nik bakarrik ezin dut pentsat. Ez esango zinun da, listo. Ez, ni ez noa. Ez que oso orduri paretan esolako gauzekaz. Claro, beti nauen ez nonogaz, igual ez lauro, bi edo lan, ez baiate bururatuten zeuz zer erantzun, pasapalabra zuritu dututen moduen, Olatzek esango datzu. Ja, jo. Neri tokatu zaizkit. Tokatu zaizkit desente eta hori berez oso ondo dago, kriston zortea, baina aldi berean nahi pasatzen zait, diskoa dela haurdunaldi bat bezala ez, orduan erditzezeanen, nahezuna da deskansatu eta lasai egon eta oean sartu, eta euki baja. Justu kontrakoa da. Eta batean, venga, honea, eta ostra. Imaginatzen zaituztet El Rey León, nola da, Simba aurkezten da binean da, jende mordua, eta zuen diskoa hor. Ez da? Piskat hori da. Eta antxetanak, animali guztiak zuen zain eta zuei begira. Nik gure dut egon estudioan sartute, kanta bardinegaz, kanta bateko parte bardinari bueltak emoten, puntutxu bat hien volumena, debe bat gora, debe bat bera, eta holan egun guztiez, elkarrizketa egitea baino. Gainera, elkarrizketetan gauza bera esaten da. Baina, hemen lasa izaz, etxien zaze, Zuba esan doa. Pelota. Bera dinesuna. Errepikatzen zabiz denbora guztixan, ez azkenean, ja. Eta batzutan ez hau ze inspirata, betule, arterako kapituloa inspirazioa. Ez hau egunero, elkarrizkate baten zauz, eta egiten duzu. Baina batzutan igual ez teko zu gauzean denik esateko, eta zu bakarrik zauzela ez teko zu non horrendoan laguntzeko. Nidaka sentsazioa loritoarena. Denbora guztian gauza bera errepikatzen, orduan askotan galderak errepikatzen dira, eta automatikoki erantzutezu, eta gaina askotan, eske nik igual 40 elkarrizketa edo ingo nituen disko berritikan honea. Eta, eske, imaginatu, errez izaten da, baino, eta izenburua, eta zergatik. Eta pentsatzen zu, bi gauza beratu badituzu, seguro horra gertuko dela, orduan zergatik, berriro. Pues berriro. Hau pasatan, eta batzutan gertokatzea igual asmatu indozuela zerbait, imaginau. Josuk askotan askotan gauzek. Aztena zeu zer kontaten, eta nien, plan. Egiesa, eta Josu, plan, txikon daude, eta... Fantasia pixka. Baina kaseteriari eser esan barik, Hay que meterle un poco, eta...
trukillo. Eta gainera, igual batzutan, jo, ez dakit, ez daukutzu ezer esateko, eta... Horreit. Bueno, hori da, fantasia pixkat eman, ez? Anekdota holan divertigarri bat, eta igual momentun esatortzu, eta badeko zuz, milo bai esatortzu, eta jozuko baten inbenten, zegoen, ba oso ondo. Eta badaz, hola, bueno, a ber, meloitxue, jo, kasetariren batzuk, zatu zen, jo, hauekin oso ondo sentitzen az beti, eta beste batzuk, ba ez, beti. Ez, igual da, ez dauela asmatu kasetariak egun horretan, ez. Bada. Zuguaz beti ondo. Momentuz. Hori da. Aberra zarratzen garen, mendik aurrera. Ez. Zaiatuko gara, ondo mantentzen harreman politxaukitzen. Eta txarto badeko gu olatzeketanik aman komunean bat. Eta nik uste dut Euskal Herriko musikari guztiok batez be emakumeok eukiko dugu hori... Euskaldunok ere bai. Batez be emakumeok, esan duzu. Bai, batez be emakumeok dekogu apurtxu bete kruzirraia. Siglak eta esango dugu. O.C. Jo, eta holako pertsona batei ez esate dutazue? Ez que, berak egiten duz artikuluak. Artikuluak? Kontzertuei buruz eta lan. Orduen, ez da bai edo ez esan. Hombre, ez que berak nik uste badakila, entorten bada eskatzen, guri elkarrizketa bat iteko, ez eskoa izango dela, badaki. Ba, nik eskaera hori jaso nun, enion erantzun. Oso ondo. Erantzun bez, oso ondo. Ala. Zertako? Este izango ba, una cantante nerviosita, una bajista juvenil y muy guapa, esan zagoen hori. Eta gauze gehiago, bai, hori. Hori zen lehenengotariko bat. Eta justo Krisek idatzi zegoen artikulu bat, batez be, edabideak eta musika aldetik, emakumeak talde. Bai, birala inzan, gainera. Gaur egun dino, ez neuke hori modu bardinean idatziko, momentu horretak. Gaur egun beste uso bat izango zuen. Bai, edo amorrutiko bai ez, ustentako zerbait da, eta holaxe da. Eta titular hori aipatzen dugu Krisek be bai, eske hori zen, Eske hori gustatzen zaio bereziki emakumei jartzea nerviosita, endeble, hola, adjetiboak vulnerabilizatzen gaitunak asko emakumeak hori maite du tipo honek, bere estiloan hor dago. Eta niri buruz beti esan behar deu zeu zer, politena zela edo zeu zer, beti esan behar deu. Ja, zure fizikoan zentratzen da. Beti. Ai, ondio nola xegaz eta Euskal Herrian, gertatzen ari da, ez da, Honolulun gertatzen duen zerbait. Pentsan euen batzea beran artikulu batzuk ez belakori buruz, eta beste batzuk ikusi dute zenak, bai ez nagoen ninta igual, baina... Damututa. Bai, damututa putxu bet, ez que akorretan az bat, ez que oso despase izan. Y las chicas del público saltando con sus cuerpos Boeing. Gano motopeia eta guzti esartzen, Eta teklatua lastantzearen abe bai, sexualizatzearen kontu hori be bai. Baina hori, azkenean faktore hori bai edabidetan eta bai kanpo, ez dakit ados egongo zeaten honekin, baina emakumeak igotzen geanean holtza batean, beti egoten da epai bat ekstramusikala eta askotan zure fisikoari buruz, ez? Publikoak iten dagoena. Bai, eta hori esan nahi dute askotan ez dela edabideen gauza bakarrik. Ni egon naizela kontzertutan eta egon da jendean inguruan. Niri gustatzen zait hori, niri hori eta pentsatzen dut. Zakit, zertarako egin behar dezu epai ekstra hori. Ni holan sentitzen askotan, estrenatoki ganean nagoenean, beti badakit publikoan minimo 2 pertsona badauzela kasurikin barik musikari pentsetan, edo bata besteri izaten, esa tiene el culo no sé cómo, o esa tiene las tetas no sé cómo, o tiene la tipa no sé... Horan, eske, beti da unon orduen, nire esenatokien nagoenean, puta da, ze beti pentsetan zu minimo bat hau, pertsona bat, itxinez bat, horretan da bilena. Eta nik uste dute sentimendu hori gizonek ez tekiela esenatokire urtetan denean, igual beste batzuk duko da bez, baina... Eta horrek eragina dauke zure segurtasunean baita? Bai. Igotzerakoan, igual ez tozu seguridade hori erakusten edo sentitzen, ez? Badakitzulako norbait epaitzen ari dela. Bai, eta zure fizikoarekiko, edo zerropa emindozun ge. Konplejuak sortzen die. Zuek sortu jazue konplejurikola, edo igual ez, igual aurretik, beste kontestu batzutan sortu. Nik uste beti ukitzakezunak hor gehiago azentuatzen diala, azkenean
edo argazkiak ateatzen dizkizutenean, ez dakize, eta zu beti behiratzen, jo, ez argazki hortan, ez da gustatzen, porque ikuste zait, ez dakize bat, baina nik uste hori adinakin eta aigeala pixkanaka, gero eta garrantzi gutxio ematen, eta ja onartu dugu nolakoa gehan, ez? Bai, eske bestela egunero gongo zara horregaz raietan, ez da? Eta girl powerran kontzeptua, hau da, emoten dauela kritika on badala, hau ze ondo neskak holtza gainean, eta igual denbora guztixan hortaz hitz egitea, ez, emakumeak edo emakumearen presentzia nabarmentzea, ze iruditzen jatzue, igual azkenean desberditzen ari gara? Nei iruditzen zait hori egitea dala seinale bat normalizatuta ez dagoela. Ze normalizatuta egongo balitz ez genuke aipatuko. Baina aipatzen dugu ez dugulako hainbeste ikusten. Eta badazka bi alde horiek ere, ez? Ikustaraztea ondo daiteke, baina justo balioa ematea emakume izateari bere musikaren gainetik artistikoki niri behintzat ez gustatzen. Eta hor kriston, hori bai da la meloia. Eske alde bietatik teko zu. Ja, bai, ze igual bada, garrantzitsua ez? Nesken presentzia hori indartzia, baina azkenia... Ez da erresa, eta batzutan hor, momentu horretan, koherentea izatea bai, ez da erresa. Baina, guri adibidez pasten jako askotan, karo, lau gara, bi neska eta bi mutil. Eta batzutan, askotan, zikeran, onja ez, baina ezkeran beti izaten zen. Eta zelan da, taldean, bai neskak eta bai mutik izatea. Eta, klaro, azikeran, nik ez noan ulertzen galdera hori egitea, jenteak ze, bai, ez da normala emakumeak ikustea talde baten, eta ja, espadire abeslariek anera, gitxi hau. Baina, klaro, guk sortu gendun taldea eta niretzako naturala da, eta Josu Lander zein Krisetani ez da bat bestean ganetik, danak ara bardin, eta ez da bat beste baino sentiberagoa, edo ez dakizeragoa, edo ez dakizer, muti edo neska izaterren eske lauro gara, bardin, eta, klaro, orduan ikizaten nagoen, zegaitik aldera, ojo, gainera, zehaztune jentea. Baina, klaro, bai batzutan, identifikatzea edo indarra moterreri esatea behitu honek, emakumean dekoz, jenteak gero gure atzetea tozenak eukiteko referenteak. Bai, eta gainera edabideok badauko goitura ez etiketatzeko, ez? Hau da liderra, hau da front woman, front man, edo ez dakit estiluak bai, ez? Etiketatzeko estilo honetan ari da, eta jo hori ez dakit azkenean mugatzen dagoen zerbait da, eta hor borrokan aritzen zari edabideekin, ez da hola ez etiketatzen. Estilo aldetik bai, gu bai. Ze estilo nasketak egiten dugu, eta askotan galdera, zure diskoko tituloa segaitik, beste galdera tipiko bat da, ze estilotako musika egiten duzu? Temporaldi baten hasi ginen esaten, gure estiloa da soula, ze musika arimatik ataratzen da. Josu hortxe horribiliko zen, ez da Josu nidea da, hori, eske totalmente, hori da Josu Simon. Eske, akauen, segaitik etiketa behar da, ez da? Helen esan gure neuen hori emakumea holtza ganean, eta adibidez, niri erregalatu estan, oparitu estan, ez dakit izanen bazan, Aita, Josu edo Chris, hiruretariko bat, ez nazak horretan hain. Baina, oparitu estien, liburue Kim Gordonena, Sonic Youth-en jolean liburu betatara zegoen. Bai. Eta guztiaten pilo bat. Eta orden bera bai izen da referente modu baten niretzako, beran taldean musikea, ez dut horren beste gogoko guztien jat, Sonic Youth guztien jat, baina igual ez beste batzuk askoz begehiago. Baina, klaro, talde horrek zer deko? Bajista emakumea. Eta orduen igual entzundo talde hori gehiago bajista emakumea izatea gaitik, musika gaitik baino, eske, klaro, hori beharrezkoa da, ni bajista izen da, ikustea lehenauko beste bat, eta hain kainera, eta zure egoera niretzako nire lagundu indoz. Parentesia ingo bet, usted liburuak izena dura La Chica del Grupo, erreferentzitan jarriko dugu, edo mendik. La Chica del Grupo, eta niri nera nahiako paritu zian. Hora indikan ez dut irakurri, Abondo da, bueno, aspaldi irakurri neuen, osta beri irakurri beharko neuke, Bale, bueno, hortxe apuntatzen dugu. Beitu, Debi Harrik badauke liburat, ontxe autobiografikoa, eta nire hori nabir irakurtzen. Eta kasu honetan bada emakume batez, rock mundutik datorrena, kasu honetan frontwomana da, baina, bueno, berak asaltzen dugu bere garai horretan,
bera zara salbuespena, ez? Eta orduan bai, interesgarria da horako pertsona batek kontatzen dutzun hori, azkenean inspiratzailea badalako, baina oin igual, zuk esatuzuna, ondion ez dago normalizatuta, bestela diferente hitz egingo genuke eta ez ginen hartuko ezberdintzeko modu hori, ez, etiketatzearen kontu guzti hori. Eta zuek zer eskatutazu edabide batei? Edabide musikal bat kasu honetan. A ber, kontu zuaz, gaztean kontra, bueno, gure zuena, hitz egin zeike, lasai. Hemen, gure zuena eskatu. Libregaz. Eskatu. Edo zer da baloratzen duzuena? Nik adibidez, eskatzen dut, ni elkarrizketatu nahi banaute, mesedez behiratzea nor naizen. Ze batzutan iristezea zuk pentsatuz, zure lanari buruz hitz egingo ezula, eta ikustezu pertsona horrek ezakila ezer, edo hasten dela hanka sartzen gauza guztietan, eta sortzen da egoera deseroso bat guztientzako, eta zuzentzen ez da hola, edo nahi duela gutxi pasazitzaidan, duela gutxi, osea, ja promotik kanpo bezala nagola ez, oain ja biran, baina noizean behin elkarrizketaren bat, eta hori galdetu zian, bueno, zure lehenengo lana, zintzilik, ezakiz, eta pentsatu ez orain zerbait berria itea, eta justo aurten atera etnik lan berria, ez? Orduan, nik ez dut espero pertsona horrek jakin behar dula per se, baina prestatu elkarrizketa eta egin galderak horri buruz. Ze bestela, bapatean, gehatuko geha... Guri be pasaiako, Bai, deserosoa dala biontzat, ez? Uste nun elkarrizketa horregatik zala, barkatu, eta ja, elkarrizketa guztia oso deserosoa izan zen. Guri be pasaiako, eta behitu Ainhoa, galdetuko zut, zuk hori ikusi duzu askotan? Osea, ez musikari bateri elkarrizketa egiterakoan, edo zer geuse, kasetari bat joan zeus egiten, informatu, osea, baina bapes informatu. Informatu bari. Egiz esan Nikola ez dauket adibiderik. Osea, nik uste dut iruditzen jat. Gure kasuan, gaztean kasuan, egia da musikala dela, baina saio asko diela aktualitatearekin, zer ikuste daukienak, eta entretenimenduarekin. Orduan, eta oso frenetikoa dela. Orduan, nire sentsazioa bada igual, frenetikotasun horretan, igual ez duzula hainbeste galdera egiten, eta musikaria pixkat geratu leikela ez dut elkarrizketa luze bat mantendu pertsona honekin, hori bai, baina niri ez jatzu hartatu onduen kasetaririk ezer jakimarik doiana. Iruditzen jat... Ez dela normalena, ez da? Topatu. Ez que niri pasaian eta baino latze konta deo, eta baino, ostras, bazen bat hau. Igual bardin izen da. Ez dut esango bazparezi. Nik ez dakitut esaten hor, baten baino gehiagotan pasaiaku, eta leku desberdinetan, ez bakarrik hemen. Baina iruditzen jat, ez dakit, ezer jakinbari jutia, iruditzen jat, zure kontra doiela, ez? Neri behin, eta sentitzen etxe honen kontrakaka sartzea noa, etxe hontako elkarrizketa batean. Telefonoz, zuzenean, telefonoz. Zuzenean, lehenengo galdera izan zen. Bueno, izko berria, pun, hementxe daude kolaborazioak, Julieta Venegas, Bebe, esan zituzen igual, 3 izen. Danak ez egon ez da bat, hasi nintzen hor, nola moztuko. Ez. Zuk nahiko neuke, Julieta Venegas. Osa, lehenengo galdera, pum. Osa, nun, eske batzutan niretzako berehalakotasunaren izenean, iten dira hankasartze asko horrelakoak. Nahiz nahi dute, ja, pum, pan, orain, pum, sartu zu. Eta bapatean desastre bat da. Ni ez nahi zain orain izan barra denaren aldekoa, osa, ni gustatzen zaite slow life, lasai hartu, eta elkarrizketa lasaiagoak, mamia teatzen, eta... Etxeko lanak guretzako, oso ondo. Bueno, nik esan bihot gure kasuan bai sentitzotela irrati musikala dan, bueno, enean edo, sentitzen dugula publikoaren aldetik, ze pelotaz adien artista batekin, eta igual ez dut zure kasu itxen besteari, eta ez da erresa asmatzen, ez? Eta hor, hor musikari asko dauz, eta bai sentitzen dugula, ez dakit, oso pelotaz adien horbaitekin, eta honekin ez, eta zergatik hau honekin bai. Bueno, zaila da. Zuek, Lore, ikusi dut Instagramen, Radio 3eko Julio Ruizek, bueno, ez dakit hor zagertatu da, baina, Radio 3etik junda, eta zuek argazki bat igosin duten, berakin, bi argazki, lehen da biziko elkarrizketa eta azkena. Eta iruditzen gat, omenaldi oso polita. Zer dauke berezi Julio Ruizek, eta egolan
gainontzeko eta kasetariek ikasteko. Ez que politxe da historia, pasasan nire aita lankide batek grabagen dunean maketatxu bet, oza, zikeran, nire aita lankide batek botatzon Julio Ruizeri maketatxue. Eta entzun zeuen, guztaiakon asko, eta disko granden, beran programa, garai hortako programa, bertan egin zeuen gure abestiren bat, eta gero sartu zen Radio 3eko konkurso baten eta 3. genuztok eratu ginela. Eta hori zen zango entera barik, eta han agertu zen orduen. Lehenengoa izen zen bera, gu jartzen, ganera Espainia mailan, estatu mailan, eta gero idatzi euskun elkarrizketa bat iteko, nik esan egin Jon Ziren, Kris eta Josu, eta uste dut gure lehenengo elkarrizketa izen zela, disko granden Julio Ruizegaz. Gaztea baino lehenago. Ostras, eta haze programa, ez? Radio 3en saiorik, garrantzitsuenetako bat. Eta hortik aurrera be askotan kanta barriek atara guzunean sartu deuz, eta hori geratu tinatzu, eta ez dakit, hartzen duzu kariño puntutzu bet be bai. Ze gero asko etorri dire edo asko kimi dozkuz igual kantak hilautan, baina hori izen zen lehenengoa. Eta guretzako izen zen, oso handi, de repente holan eser jakin barik, agertu ginenan, eta disko granen, programa politxe dela, garela. Bai, oso. Eta entzule moduan, zer eskatzen zazu bide batei? Gezurrik ez esatea. Nik ere hori esan behar nun. Garrantzitsuena. Osa, esan egia eta ez saldu. Ez da salmenta bat, ez da propaganda. Eta elkarrizketetan, holan, ja pertsonalki, gezurrik ez esatea, gurot esan, ez imini, esan esaten da, nire hitzetan, ez imini... Bai, zure hitzetan berak gure dagoena, ez? Hori ba. Ze batzutan, elkarrizketat dire, grabadora batea, zelo que sea, eta berak gero idazten deu. Eta gero agertzen da egunkarien, ez da? Eta ikusten zu, eta nik hau ez dut esan. Eta nik hau ez dut esan, eta baten baino gehiagotan pasaiaku, nik hau ez dut esan, eta, oza, superfuerte. Bai. Eta deitu, eta, klaro, bai, ja hori ja, agertu da egunkari batean. Publikatuta da. Eta ja... Neri begarta bezan bat hori elkarrizketan. Badago, hemengo diario asko aldizkarian, horako elkarrizketa egitea maite duen pertsona bat, Olako elkarrizketak, gezurrak botatzen. Kreatiboak. Osea, zuk grabatzen zu, baina beak azaldu egiten dizu, Grabatzen ez du, eta beak esate dizu, nik grabatuko ez, baina edo notak hartzen ditu, edo zerbait hartzen du referentziaren bat, baina gero beak egiten duela bere relatoa. Vale. Orduan, hori bai joko ona. Bueno, gero dau kontrakoa, Ez da buena, ze beziten. Zuri bidaltzen zu galderak idatzite, zuk erantzun, eta gero agertzen da hori, egunkarien edo dana dalakoan, erratakaz, ortografia fallokaz eta danagaz. Baina zu, ez que esteu zuzendu inberez. Zuk indotzezu lan guztietan jozu, eta berak kobra dugu hori. Ez que hori beste gai bada, ze guk jende asko ezakielako, esaten dut, guk elkarrezketen gatik ez dugu kobratzen inoiz, ez errez. Ez dugu kobratzen eta gainera Madrilera baldin bagoaz, inbertsio bat da, ez? Orduan, gu gaude hor, gure lanaren parte bat dena, baina kobratzen ez deguna, eta gainera, askotan gauza asko agondatu behar dituzu... Ez zeuzuna konforme. Gero gainera zuk esan duzuna. Hori be, interesgarria da, elkarrizketa bat eskatzen dozunean, eskatzea pertsona horri idazteko erantzuna, nola ikustu duzu hori? Azkenean, kazetariaren lana egiten da, bizara? Alde batetik ondo eta bestetik txartu. Ondo ze, karo, badeko zuze galderak eta idatzi aldo zuz lasai. Lasaiago. Baina, karo, gauza bat da, idaztea, eta, klaro, zuku idazten dozu, jakinda, gero kasetariak imingo dauela ondo. Ezta? Klaro, gero imingo dozu tal cual, abisatu, eta orduan idatzi, zaiatuko naz ondo idazten, eta zure lana ondo egiten, eta... Orduen, ez dakit. Nik gure dut ez idatzi beharrean, holan, igual, grabadora batea, ez da, bota galdera, eta kostaten baiat erantzutea, itxero izua putxu baten, gero berak idatziko dugu, bardin da, ez da zuzenean. Eta gero berak idaztea ondo, eta gura dut, berak beran lan egitea.
Egurra moten gabitzen den, Aputxo bet, No, eta nire buruek. Baina, bueno, ez gauze beste munduko zer bezaten, Ez, dana esan da dau. Egisa da. Bueno, dana esan da dau, eta gainera beti aipatzen da, lehen be komentatu dugu emakumeana, eta Free Britney badau, Free Britney. Oin emoten dau ja dana baretu dela, baina ez da ikusi dozuen dokumentala. Ez? Dokumentalian ikusten da nola azten dan pixkat kanpaina hori Britneyren alde, eta ikusten da paparazziek nola izan zen sarraski bat hori, jazarpena totala 2007an batez ere, nola egunero, antxe eguen, eta paparazzi batek dokumentalean esaten dau, Britney ez zala kejatzen momentuan, antxe ezauenian eta paparazziak hurbiltzen zienean, bera ez zala kejatzen, orduan, niri inok ezer ez boste ezaten, ni aurrera, eta jungoen laz, arraskixak atarako eta listo. Eta bitartian Britney Spears egoten zen, saio batzutan agertzen da, gainera dokumentalean, negarrez, presinua ezin zauelako jasan, ezin zauen gehiago, paparazzien kontra hitz egiten, baina aldi berian, paparazziak nola esaten, niri ez dute. Eta kasu honetan, berak paparazziak onartzen dau, aitortzen dau, urte hartan dirutza bat kobratu zauela, bere jarraitzen, eta bera Britney Spears, pixkate ez dakit nola deitu. Azkenean bere atzetik junda, jazarpen bat bilakatu zen, ez? Eta ez dakit, suposatu dut zuek olakorik... Paparatziekin zemuz? Ez duzuela euki. Superondo, ez duzuela utzen. Baina, oine ez dakit zuek Britney Spears bera, irudia. Nik kontoko dutzuet niri gertatu jatena. Britney Spears niri txikitan asko gustatzen jaten, eta beti guzti bezan jat. Baina, lotzatu iten nintzen. Eta batez bezan, jendeak nola tratatzen zauen ikusita, ez? Britney Spears. Zer zan, Britney Spears, neska ñoña bat, rubia, txotxoline, eta listo, ez da? Eta nola sartzen den gure buruen, eta neska hori ez dela eredugarria, eta ez dugula garraitu behar, eta hori neska, zezabiz musika hori entzuten. Eta ontxe, urtiak pasata, konturatzen zara zer pasa zauen. Zuei gertatu jatzuen norbaitekin hori paparatziek eta erabidiek eukitako boteriagatik, ikusi duzula, ostras, hau ez da justua izan. Ostras, que zela boteria dekin. Bururatu zailu beste pertsona bat, Laura Jabangopek egondako Amaia Monterorekin. Baita. Nik usteet, buru pixkatakanak badakila, zakit orain zen guztuango da, Amaia, fase gogor bat pasako zula. Eta sozialki kriston egurra ematen zaio, eta, klaro, gero zer, 20 urte barru jakitean, pasatzen egon zana, gero, ez nekin fase gogor batean zenekin. Igual bat zenekin. Baina foto dozu eta egin dozu, kriston kaina. Eta espadakizu be, pentsa baldozu, igual ez da komeni, ez jago komeni. Kontokotzuet, David Letterman izan da, Estatu Batuetako Late Night saiotako lan aurkezle garrantzitsu bat, askok esaten da bide dela, Late Night aurkezlerik onena, historiako onena. Tupako eta argazki, ian hor da? Bai, ja jubilatuta dau, eta eskerrak egia esan. Tipo honek, fama txarra auki dau, baina fama oso ona be bai, ez? Eta Madonna aurkezteko, Madonna zeuken bere programan, bera da zetorren Madonna, eta aurkezpena egiteko hauxe esan zauen David Lettermanek. Gure gaurko gonbidatua munduko izarrik handienetako bada. Azken 10 urtetan 80 milioi disko baino gehiago saldu ditu. Film askotan agertu da, eta industriako gizon garrantzitsuenekin oheratu da. Eta danak txalotzen hasi zien, eta Madonna sartu zen. Imaginatu, gure, broma bat zen, jiji jaja, eta Madonnako ondo hartu zauen, baina hori buruen geratzen da, eta irudi hori geratzen jaku. Madonna oheratu da, ez dakiz zenbat gizonekin, eta gizon boteretsuekin gainera. Orduan, Madonnak erantzuz zotzan, jiji jaja, baina ze garrantzitsua da, olako pertsonak be, ez dakit kantelatzea nitza, ez? Baina olako jendia beti izan dana
oso ona eta historiako onena, baina olakoak eduki dituzte eta oinari gara ikusten edo oinari gara salatzen, baina bere garaian oso normala zen. Bai bada kantzelatzea. Bada kantzelatzea. Nire ustez bai. Kantzelatzeko moduko da. Bai, eta beti emakume batek arrakasta hartzen duenean, ez bakarri musikan, kirolean edo danadarakoan, arrakasta dekonean, beti izendatuko da ere, beran alboko inguruko gizonen bat, ze, klaro, berak arrakasta hori eukiteko, beti da gizon bateko lako ondoan. Hori askotan. Olimpiadetan azpimarratzen dira, hor agerian ibiltzen dira. Beti zelako titularrak agertzen dire. Bai. Gero, kirolari gizonakaz horre titularrak ez dira agertzen. Ez da geratzen, osekien, el marido de... Ez, atzera bai. Beti izendatu behar dira, beti... Eta ezakit ikusi dituzuen bideo hauek nun alderatzen dian gizone egiten zaizkien galderak eta emakume egiten zaizkienak eske oso agerikoa da eta ikuste dituzu emakumeen aurpegiak flipatzen. Beti fizikoan hori, igual pelikula bat egin dezu, pelikula hortarako auskalo ze bideo eukidezun, igual egontzea oianean 2 urte ezakiz eta zure soinekoan hork diseinatu dut. Eta sexu estena bat baldin badau, pelikula horretan, hortaz hitz egingo dugu. Hori ere bai. Beti da. Ai, bueno, badukegu, etxeko lanak badauzkegu, edabideok, eta, bueno, zango gare poliki ikasten, espero dut, ez dakit. Neskak, mila esker. Zerako. Zuri? Datorren hastien gehiago. Zuri hainua. Agur, arte. Agur. Gaztea.